Prozesu horrek erakusten digu, minaren alderik baliotsuena, aurrera jarraitzeko gaitasuna. Ibilinaz erromerizetan, ibilinaz ume ikuskizunetan, ibilinaz telebistako saio desbardinetan, beti musikiaz eta abestiaz lotute, eta bastakit, nik uste dut beti danik euki izendotela gogo hori bakarkako zeus errazteko, baina beti emon izendozte itzelesko bertigoa, orduen ez dakit inozen azausartu edo. Eta pasan, indala 2 urte joan nintzela Operación Triunfoko kastinetara, heldu nintzen Bartzelonara, eta berton izen zen, igual nire bizi zen argi zen eukidoten momentu zeuser bakarka nahi dutela atara. Eta esan nahen, superrondo, Bartzelonara heldu naz, igual sartzen az akademian jo jaztaba, niretzako itzela izango zen. Eta lehengo egunien bota hostien Bartzelonatik, eta hegazkinien berton esan aben. Hain argi badekoten, ez da izen behar bide bakarra, Operación Triunfo programa horretara sartzea, eta ekin beharko dutzet igual bide barri honeri, bakarkako lan barri honeri, eta berton hegazkinean bueltan lehengo abesti zeidatzen aben. Aita eta ni martxoan Madrilera joatea. Hori dekot gogoa egiteko, azkenengo bidaia. Gora mirari. Niretzako prozesua izan da nahiko luzea, eta hori egon gara 3-4 hilabetetan Jota Fuego prestatzen kontzertu hau. Presiño pila bategaz, baina gogo pila bategaz, zirraragaz, ez dakitzuta saltzen ondo, hainbeste emozio bizi zendotez prozesu guzti horretan, ez dakit. Baina hain polite izen da, eta hain polite izen da gehien bat egune heldu eta ikusi dutenien jentiek zelan hartu daben, jentiek zelan erantzun daben, bakarrik pentseti ez, zelako momentuek bizi izen dugu zen ordu eta marron horretan, niretzako hitzela izen zen orduen aurretik euki izen dugun lan guztiek bere fruituek emondu zela esan aldugu. Hasikeratik euki naben argi Zornotzakoa, nabela gure izetie bakarrik kontzertu bat, aurkezten dut esan nire abestizek, asaltzen duten abesti bakotzan nondek norakoak eta abesten duten eta jazta, nahi neban montau itzelesko showa eta horretarako argi eukin aben kontzertuen gure nebazala alde batetik dantzariek nigaz egiteko hainbat abesti, eta beste alde batetik gonbidatuek, eta iratzegaz egon nintzen berbetan, eta esan aben superpolitia izango zen Zornotzako nonor gonbidatzen badugun, ez dakit, igual ez da benak parte hartu diskan sortze prozesu horretan, baina zeuselan sartu aldo guzenak. Eta gogoratu ginen Udabarri dantza taldiaz, esan genuen eske honek inabe itzelesko lana, eta nik argi eukinaben nire kontzertuetan hain bezala jo fandangotarinarin bat, eta esan nahen, fusiño perfektu, eurek deitzeko eta esateko, nahi dozue, eskaintzea nik nire kontzertuen zuentzako espazio bat, nun herriek emon aldotzu esan eskerrak zeuselan egiten zabizien lan guztiegaitik, eta segiduen eza hostien baietz, eta esan nahen, Eta horretaz aparte etorri zan Lider Nando bai, beragaz gara bai zendotela akelarre askea bestie, Lider Nando ikusi alizetie Zornotzako areto baten, nik uste dut itzelesko indarra eman dutzela. Eta hori nik uste dut monte dugula zeus erroso handie, ez dana errepikatuko beste kontzertuetan, ze uste dut Zornotzako kontzertue holan izetea egin dugula publikoak. Nik eroan aldot produktu bardine edo beste herri batera, baina erantzunez da izango bardine. Eta jendeak ez du biziko hainbeste, eta jendea ez da emozioneko hainbeste. Hori niretzako hori, jazta, eske bete dut ja nire helburua artista moduen. Nik gure neban berezia izetea eta jenteak bai
eroan izatea, hori de, jo, eider, osea, olako gauzek egiten deuz, osea, que se lo ocurra, profesionala da, ikusten jako, karo, prozesu guzti honetan emozionalki dekozuz gora bera pila bat. Ez dakit nahi duten egin hau, egiten dut, baina gero urteten eta beste bat ez jatena guztetan, igual no sirvo pa esto, edo estresetan zara, olako zau bat montetea ez da geuz egitzi, eta gitxego esaranean, ez hauzenean bakarrik horretan lanean. Orduen, hori, zendire gora bera asko, iratze, ez dakit balio duten honetarako, eske igual ez dut nahi egin, eske egin behar dut, baina igualdeko presiniolarrei, orduen, eltzea momentue, eitea eta jenteak esatea, eider, txalotzekoa, niretzako, eske jazta dana, hori da dana. Eukidotez zuzenekoetan, 3 zornotzar, supergazte, hortzak deko 18, anek uste deko zela 19 eta onditzek deko 20, 3 zornotzar musikariek, eta nik eskaini dutzi eta aukera proiektuen egoteko, eta hasikeratik esan dabe baietz, endabe itzelesko lana, zen nik uste dut ez dela erreza igual proiektu baten sartu, nik esaten dut hau jo behar dozu eta hori jo behar dozu, ez da besterik, eta igual ez da hau zure estiloan barruen, eta egin behar zara horretara, eta baina nik uste dut eurentzako zornotzan joalizetea olako proiektu baten baitan, eta prestatu dugun zeuagaz, niri eskertu dozti, eta nik beti eskertuko dutzi eta eureri bebai proiektu honetan sinestu izana eta sartu izena. Ni lagunekaz geratu nintzen kontzertua baino 2 aste harina, egon nintzen denpora nahikotxo eurek ikusi barik, lanetek urtetan nintzen, eta joaten nintzen iratzen gana, prestatzen ez bakarrik kontzertu, baizik eta diska atarako gendula, zelan atarako gendun, dana batera izen da, ez? Eta urten ginen nahikotxo berandura arte, eta nila zerbeza batzuk hartu, eta posik ez dakiz errezan otzien, atarako zaitu etesten atokire. Eta honek, banien hasi gongo, si me queréis, os subís, holan esan otzien, Eta izango die 2 minutu, zuentzako ez da izango zeu, lotza purruek pasetea, eta niri engozte zuen, la persona más feliz del mundo. Igon ziren, baina igon baino harina, kendu bi esan jakeak, segon ziren, kontzertu guztie jakeagaz eta jertzeakaz, kendu bien, eta ibien nire arpeien kamiseta bat. Se han hecho una camiseta en plan Hannah Montana, pero de mí. Me encanta, esan otzien, hau kamisetie, mertzanien saltzeko moduen da, me encanta. Eta bertan egiten dut berba, bizitzan zehar, hori, zure nortasun eta izatie eraikitzen zauzen bitartien, aurkitu aldo zuzen oztopoak, ez txarrak, igual, erakusten dut zuenak zeuzelan, nor zaren zu. Nik bizi izen dut ezen esperientziak eta zelan egin dotzeten aurre horreri. Horregaitik uste dut letra direla nahiko sakonak, eta beti bultzatzen dabenak entzulea hausnartzera gai horren inguruen. Gure neban izetie letra sakonak pisu nahikokoak eta gehien bat igual gaiek ez diezanak egiten berba egunerokotasunean baina egin beharko zienak. Nik uste gure izen dotzetela emon leku bat horreri. Baina eroaten zaitune hausnartzera modu baten, zinetan lagunduko otzun zure nortasunera ikitzen. Hasikeratik eukineban argi, elektronika nahi nabela, musika garaikidean barruen sartu gure nabela, eta Euskal Herriko soinu tradizionalak nahi nabazala sartu, batez be triki eta panderoa. Gure neban berreskuratu apurbendik trikie jo izen dut txikitan, baina gero itzi nahi naben zeuzelan berreskuratu trikie gazeukin naben harreman hori. Eta iruditu jaten aukera superrona biak fusionatzeko, orduen deitu dutzagu elektro-triki pop. Ni oso popera naz, oso eta beti izenaz. Eta elektronika eta hori pandero eta trikia fusionatu nabezenean konturatu nintzen ondino pop gauzetxuek hor agertzen ziela. Orduen jarri hotzegu izen hori, baina ez dakit, nik uste dut gauze desbardin asko dauzela, baina lortu dugula soinuen bitartez sinergia bat sortzea abestien artean. Elkarren egongo da seguru,
eta guk erongo dugu kontzertu guztietara, bai diskak eta bai merchandising-a. Eta gero seguramente Zornotzako jentea dabil idazten, eta eider emon aldoztez eta itxikotzut urtzan, eta listo. Osea, Zornotzako jentietzako oso berrez egongo da eskuratzeko. Eta nik suposatzen dut hasiko garela jabe bai online jartzen eskuratu alizeteko. Atara duguz diska honetan 4 bideoklip. Lehenengo abestiena dala introa, atara nebala maiatzean, pasan urtean. Gero dekogu singelana, aro barri bat, eta gero diskan dauzen bi kolaborazioak azbe bai, atara duguz bideoklipak. Inesegaz eta lidegaz. Inesena da, ez dakit, bero haua, etxeko haua, txikitsue, engendun estudio baten egon ginen iratze, Ines ni, eta Itziarretorri zara laguntzen makillajeagaz eta, baina super txiki. Aro barri bategaz mobilizau genuen jente pila bat, etorri ziren dantzari pila bat, 10 kotxe bueltaka Zornotzate Gernikera, Gerniketik Gorosikera, eta dana izen zen autokudeatute. Eta gero ukiren duen Kriston aukera polite ane berriotzoagaz eiteko lan, akelarre askeali den abestiegaz, gehizen esaten dauena, indar gehien dekona, hobeto gora beute dagoena. Logikamente, berak badaki zelan egiten dien geuseo, rekorduan. Berak baietz esatea nire proposamen bateri da eskertzekoa 1000 urtetan zier. Osea que super posik. Bai beste batzuk proiektuen zier lagundu dozkuenagaz, eta bai guk emon dugunagaz bai. Horri bili gara iratz eta biok jota fuego danagaz. Ukideguz kaosekoak, Gernikeko kaos estudiokoak laguntzen behar izen dugun danean, por amor al arte esaten dana, eta hori eskestau hitzik hori eskertzeko. Oin hasikeran egie da, nahi zau dugula igual aretoetara eruan, dalako gauza bat nire ustez ikusteko eta entzuteko, ez bakarrik entzuteko edo dantzaiteko da, ikusteko, entzuteko, dantzaiteko danetarako. Orduen oin igual nahi zadu aretoak, baina nik udaran auguro eta kalera. Nahi dut, egon herriko txosnetan, plazan, jentea egotea dantzan, azubola, osa que, bueno, espero dugu apurke geroz eta kontzertu gehiago lortzie, geroz eta jende gehiago gana heltzie, eta jentiek, ez dakit zeuselan, hartu alizetien, nik eukidotezen emozioak abesti horrek idatzi dut esanean.